Mexiko zeharkatzen ari den ieslarien karabanarekin gaude Guadalajaran. Benito Juarez auditorio honetan pasadute gaua. Ieslari asko jada goiz goizetik abiatu dira iparralderantz, baina oraindik hemen jende asko dago gozaltzeko zain, indarrak hartzeko zain. Karabanak hilabete egin du gaur, hilabete daramatzate ieslariak Exodoan iparralderantz 2500 kilometro egin dituzte, baina beste horren beste daukate oraindikan Tijuanaraino iristeko. Eta gainera estatu arriskutsuenak zeharkatu beharko dituzte orain, Sinaloa, Sonora eta Kalifornia Behea.